Bueno, arratsaldeon guztioi, gaur azka eta korrika jungo gea, ez daukagu denborarik igual aurkezpen txukun bat egiteko gaur ernaitzekin. Bueno, dakizuenez, bueno, ikusten duzuen nola egiten da, bueno, presbiziaz ere egiten da, ezta? Bueno, a ver, esaten ari naiz, dakizuenez, Arnaitz Fernandez, Iruñarra da. Bueno, ITB-ko eguraldi aurkezlea formatua da. Hori egin baino lehen, pasatu zen Televisión Españolan el tiempo saioan. Eta, bueno, etorriko da, gurekin gaur Amalurren egoteko. Eta justu atera da Azkar eta Korrika Bilbotik, 6 nola atera da, eta, bueno, kasi iaia denborari gabe etorri da, eta, bueno, pixkat esfuerzo hori egiteko, pixkat txalogarria da. Hemendik aurrea, ja Arnaitzekin utziko dizuet, helburua da badakizute, gozatuz, bai gu, bai Arnaitz, eta gutxi gora bera ordu beteko hitzaldi bat izango da, eta gero badakizute baita ere, galderak egiteko, izango dugu tarte txiki bat, eta beti bezala eskertzat, benetan, etortzeagatik, eta, bueno, esan dakoa. Hemendik aurrea, gozatzea tokatzen dugu. Arnaitz, nahi dezun, zela? Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi, ezer baino lehen, lasai, iragarpena prest utzi dut, asteburunetarako. Odeia jarri ditut, euria ere jarri dut, eta hotza, así que, bueno, ez daukazu presarik, asteburuan ez dut uste, plan oso, bueno, kanpoko plan askorik egingo duzuenik. Bueno, harrituta nago, jende pilo bat etorri zarete, beraz, bueno, eskerrik asko, gainera gaur arratsaldean eguzkitsu geratu da eguraldia eta ona etortzea, bueno, eskertzekoa da, giro honekin. Beraz, bueno, eskerrik asko ere Alberto, eskerrik asko Amalurri ere bai. Bueno, ikusi dut urte pilo bat daramazuela hemen, bueno, holako hitzaldietaz disfrutatzen. Beraz, niretzako ere plazer bat da ona etortzea. Eta bueno, justo aurreko, hau da. Bueno, hau da, Alberto eskatu zidan, Tolosara etor zaitez eta mesez hitz egin munduan aurkitu ditzakegun fenomeno meteorologikoen inguruan. Bueno, azken aste hauetan egon naiz, hitzaldia prestatzen, eta ze aurkitu, munduan daudela fenomeno meteorologiko pilo bat, eta ez dakit ze fenomeno aukeratu, egoera horretan egon naiz. Beraz, gaur, bueno, selekzio txiki bat egin dut, baina ezinezkoa da munduan gertatzen diren fenomeno meteorologiko guztietaz hitz egitea. Hala ere, aukeratu ditudanak, baliteke, agian kuriosoenak edo raroenak izatea. Beraz, bueno, espero dut zuen gustokoak izatea. Hitzaldiaren egitura pixka bat hau izango da, hasiera pixka bat, bueno, ez da entretenigarria izango, oinarrizko kontzeptu batzuk errepasatu nahi ditudalako, askotan hitz egiten dugulako, meteorologiaren inguruko hainbat eta hainbat kontzepturen inguruan, temperatura, presioa eta bar, eta naiz eta gure buruan ideia bat izan, gauza horiek zer diren ideia bat izan, gaur azaltzen saiatuko naiz. Eta behin hori azalduta, ulertu ahal izango ditugu, gero ikusiko ditugun fenomeno meteorologikoak. Eta nik uste dut, behin fenomeno bat ulertuta, hobeto ikusten dugula, disfrutatzen dugula, beraz, gero meteoroak aztertuko ditugu, ikusiko dugu zer dien meteoro horiek. Gero bloketxo bat gordetzen dut beti nire hitzalditan, iragarpen meteorologikoa nola egiten dugun azaltzeko. Baina egia da, ordu batean ziurrenik ez digula demorarik emango, baina ikusiko dugu beti ere, galderei erantzuteko tarte bat gorde behar dugulako. Eta Alberto esan bezala, asko luzatzen ari banaiz, zuk abisatu, edo zuek ere bai aspertzen ari bazarete, esaidazue. Bueno, hasiko gara hitz egiten atmosferari buruz, aireari buruz, badakizu egu lurra planetan bizi garela, eta atmosfera, ziurrenik ikastolan, ikastetxean ikasi duzue, dela lurra inguratzen duen aire geruza bat. Baina zer da airea? Bueno, airea molekula oso txikiez osaturiko ente bat da, eta molekula horiek etengabe mugitzen ari dira, naiz eta gure begiek ez ikusi, arnasten ari gara, molekula horiek, kanporatzen ari ditugu, beraz airea mugitzen ari dugu ere bai, eta aire hori gravitatearen ondorioz lurrari itxatxita dago. Bueno, atmosferak 120 kilometroko lodiera dauka,
gutxi gora bera, baina fenomeno meteorologiko ia guztiak, eta ikusiko ditugun meteoro ia guztiak, zatitxo txiki honetan gertatzen dira, bai, troposfera dituriko geruza horretan. Eta askotan hitz egiten dugu presio atmosferikoari buruz. Zer da presio atmosferikoa? Aireak, atmosferak egiten duen indarra. Non? Lurrazalean, baina gure gorputzetan ere bai. Berala komentatuko dugu, aireak badirudi ez duela pisurik, baina pisua dauka, batez ere 120 kilometro izan da gure gainean. Eta presioa neurtzeko nolabait, pentsatu behar dugu molekula horietan. Airea molekula osatuta dago, eta molekula horiek abiadura bat daukate. Eta gorputz baten aurka talka egiten dutenean, indar bat egiten dute. Indar horri esaten diogu presio atmosferikoa. Kasu honetan kutsa bat daukagu, hor aire molekulak daude, eta esan bezala, mugitu egiten dira, eta pareten aurka egiterakoan indar bat egiten du. Horri presio, airearen presioa deituko diogu. Esan dugu, aireak iaia ez duela pisurik, hori da pentsatzen duguna, baina lurraren gainean daukagun atmosfera, esan bezala 120 kilometro dauzka, beraz, nahiz eta gutxi pisatu, pentsazazu, 120 kilometro aire gainean edukita, ze nolako pisua aguantatzen duten gure gorputzek, ez? Beraz, hori oso berezia da. Eta presio atmosferikoari buruz hitz egiten dugunean, normalean, eguraldian erabiltzen ditugun isobara mapa horiek, lurrazaleko presio atmosferikoari buruz ari gara. Beraz, hor, zeri buruz ari gara? Aire molekulak, gure gainean dauden aire molekula guztiak, atmosfera amaitu arte, egiten duten indarrari buruz. Aldiz, mendi batera igotzen bagara, eta adibidez 2000 metrotan baldin bagaude, gure gainean dauden aire molekulak gutxiago dira. Horregatik, presioa txikiagoa da, altuerara mugitzen baldin bagara. Beraz, hori da hemen irudikatu duguna. Gainera, ikusten duzuen bezala, aire molekulak gero eta elkarrengandik
baten azala, nabarituko duzu, pixka bat, erradiazio hori, ez? Infragorria da, ez dugu ikusten, baina energia galtzen ari da etengabe gure gorputza, horregatik jan behar dugu, ez? Bueno, lurrak ere, irradiazioa, infragorria askatzen du, eta beraz askatzen duen heinean, bere temperatura jaisten da, baina lurrazal gainean dagoen airea ere, berarekin temperatura jaitsi egingo du, ez? Beraz, beste modu bat da, aire masa bat osteko. Eta aurra gehitzeko ze modu daude? Bueno, atmosferan modu askotakoak airean nahaztu daiteke, aire ezeago bat, lehorrago batekin nahaztu, konvergentziak gerta daitezke, aire masa ezberdinen arteko talkak, edo turbulentziak ere. Turbulentzietan ere, aire mugimendua dago, eta hor ere aire nahazketak daitezke, eta itsasoko ezetasuna adibidez sartu. Osteko prozesurik garrantzitsuenetarikoa, igoera gertatzea, eta igoera gertatzeko hainbat modu daude. Bata, ohikoa udan eguzkiak lurra berotzen du, eta lurra berehala berotu, eta bere gainean dagoen airea berotu egiten da. Aire beroak espazio handiago uzten du molekulen artean. Hau da, dentsitate txikiagoa dauka, pisu txikiagoa dauka, eta horregatik pisu txikiagoa izan da, pixkanaka gora egiten du. Horria daukagu igoera bat, baina beste modu bat ere badago. Adibidez, norabide ezberdineko bi haize, talka egitea, eta beraz talka egiterakoan behartuta dago gora egitea. Beste igoera mota bat. Hor ikusten duguna, bueno, mendien orografiaren igoera, ez? Mendien igoera. Haizeak mendi baten aurka talka egiten duenean, behartuta dago ere gora egitera. Beste igoera bat. Eta bestea fronteen kontua da, ez? Hor, aire, temperatura ezberdineko aire masak elkartzen direnean, dentsitate txikiagoa daukanak, pisu txikiagoa daukanak, dentsitate handiagoa, pisu handiagoa daukanaren gainean igotzen da, eta beraz, airea igotzen da, eta beraz, odeia sortu egiten da. Lau kasu hauetan ikusten zuen bezala, odeiak sortu egiten dira. Odeiak mota ezberdinako daude, eta hemen laburpen bat daukagu. Esan dugu ur molekula likidoz osatuta daudela, baina izotz partikulaz ere osatu daitezke, temperaturaren arabera, eta horren arabera ere, eta troposferan, atmosferako maila baxu horretan, gertatzen diren altuaren arabera, mota batekoak edo bestekoak daude. Estratoak, lainoak, estratokumuloak, altokumuloak, altoestratoak, zirroestratoak, zirrokumuloak, zirroak, eta gero konbekzioaren bitartez, hau da, aire masen igoeraren bitartez sortzen diren odeiak. Kumuloak eta kumulonimboak, ekaitz odeiak, odeirik ahondinak, gero ikusiko dugu, ekaitz hauek ze meteoro utz dezaketen. Nimbostratoak ere utz ditut, baina beste odei mota batzuk dira. Bueno, hemen, odei mota bat daukagu, eta segundu batzuetan aztertu zer mugimendu daukan odei honek. Ez da mugitu. Orain ez da. A ber, hor. Bueno, hor ikusi dugun odeia, odei geldo bat da, eta justu ikusten duzuen moduan, eta hemen jartzen du, Etna sumendiaren gainean sortu egin da. Beraz, nola sortu da odei hau? Ziurrenik, haizeak, Etnaren aurka, gora egin behar izan du, eta hor sortu egin da odei hori. Eta gainera, ez dakit ikusi duzen, baina itxura oso lentikularra dauka. Bueno, odei hau lentikularra dela esan dezakegu forma horrengatik. Beraz, igoeraren ondorio sortutako odei bat da. Hemen ikusezakegu zergatik gertatzen den hori. Airearen fluxua, hau da, haizea alde batetik ezkerretik eskuinera mugitzen da, baina atmosferaren maila baxuetan ezkerretik datorren aire hori mendiaren aurka talka egin eta pixkat gora egiten du. Eta justo beste aldean ondulazio bat sortu du. Eta horregatik, hortik aurrera, menditik eskuinera daukagun aire fluxu hori ondulatuta dago. Eta ondulazio horrek, justu ikusten zuen bezala, odeiak sortzen dira, non aireak gora egiten duen tokietan. Eta desegiten da, aireak bera egiten duen tokietan. Esan duguna, aireak gora egiten duenean, baldintzak eman daitezke, odeiak sortzeko. Bera egiterakoan, kontrako prozesua gertatzen da. Airea volumena handia izatetik, txikiago izatera pasatzen da, eta hor ez da osten. Hor berotu egiten da, eta lehortu egiten da. Horregatik, askotan, horrelako fenomeno gerta daitezke. Kasu hau, berdina da. Lentikular bat da, kasu honetan, teideren gainean dago, lentikular bat, eta ikusten zuen bezala,
Hodei hau seinale bat da, haizea etengabe ari dela mendiaren gainetik sortzen, edo igotzen, hobeto esan da. Eta gainera, bigarren geruza bat sortu da. Hau, altocumulus lenticularis duplicatuz esaten zaio, duplicatuz hainbat direlako, hainbat geruza direlako. Beraz, horrelako fenomenoak orografikoak dira eta ikusgarriak. Lehen aipatu dugu, airea ondulatu daiteke, eta esan bezala, argazki hau ikusita, ondulazioz osaturiko hodei hau ikusita, aurre ikus dezakegu aireak zen mugimendu egiten ari duen. Hodeia sortu den tokietan, aireak gora egiten ari du. Eta hodeirik ez dagoen tokietan, urdinean, hor justo aireak behera egiten ari du. Hau beste adibide bat da, eta aipatu bezala, lentikularrak dira, kasu honetan mendien ondorioz sortu den airearen igoera hori da. Bueno, eta orain argazki hau ikusita galdetuko dizuet. Nondik jotzen ari da airea? Hemen, bueno, hau badakizu Matterhorn da, Zermatt inguruan, Suitzan. Zakit, pentsatu momentu bat, bitartean ura edango dut. Ezkerretik edo eskuinetik? Eskuinetik entzun dut. Hor ezkerretik. Zorionak, denok asmatu duzue. Alde batetik eskuinetik ari da airea. Hortik haizea edukitzea, aire molekulak pilatzen ditu inguru honetan, eta beste aldean aire molekula horien falta dago. Behe presio zonalde bat sortzen ari du hemen ezkerrean. Eta horrek eragin duena era berean, bada, hemengo aireak gora egitea. Eta esan bezala. Aireak gora egiten duenean, kasu honetan malda bat aurkitu duelako, volumena handitzen du, oztu egiten da, saturazio baldintzak betetzen dira, eta hodei hori sortu da. Oso ondo. Beste fenomeno bat ikusiko dugu, hodeien sorreraren modua ikusteko. Ea, lortzen dudan. A ver. Ez. A ver, hor. Bueno, beste hodei bat da. Eta zer da hemen gertatu dena? Airea, laku honen gainean, aireak temperatura bat dauka, eta laku horren gainean metroak eta metroak egin einen ezetasunez kargatu da. Hori da esan duguna. Beste modu bat dago hodeiak sortzeko, ez du zertan aireak gora egin behar, ezetasunez sartzen badiogu, kasu honetan lakuaren evaporazioaren ondorioz, ezetasunez kargatuko da, eta hodei hori ere sortuko da. Eta hau non gertatzen da? Euskal Herrian berehala ikusiko dugu moduan ere gerta daiteke, baina batez ere hotza handia egiten duen tokietan, ez? Eta hemen satelite animazioa daukagu, Estatu Batuetako iparraldean dauden lakua handietan, haizea adibidez lakoitatik pasa eta ikusten zuen moduan hodeiak sortu egiten dira eta hortik aurrera ekialdera ere egiten dute. Beraz, fenomeno kuriosoa da. Hemen infografia honetan ikusten dugu ere bai, ze prozesu dauden horren barruan. Ez bakarrik itsasoak edo lakuak esatezuna ematen dio aire masa horri, baizik eta gero mendiak aurkitzen baditu, aireak gora egiten du eta gainera, igoera horrek ere saturazio baldintzak ematen ditu, eta batzuetan prezipitazio ere uzten dute hodei horiek, eta hori ere satelitean ikus daiteke, eta aire oso hotza baldin badago, elur moduan. Begira, justo elurra sortu egin da lakuen inguruan. Laku efektu deituriko fenomenoa da. Eta Euskal Herrian gerta daiteke, noiz frantziparra daukagunean, iparrekialdeko haize oso hotza, justo Bizkaiko golkoan ezetasunez kargatu, eta prezipitazioa uzten du batez ere Bizkaia inguruan. Ez hainbeste Gipuzkoan. Laku efektua Tolosan ez duzu askotan ikusiko, zergatik, aire horrek egiten duen distantzia itsaso gainean ez delako zain hain handia. Aldiz, hemendik datorrena, Bizkaiaraino, iritsiko da ezetasun askoz handiagoarekin. Eta Tolosan euria egiten duenean, askotan, gehienetan, haizea hemendik dator. Kasu honetan ez da laku efektua, kasu honetan itsaso efektu izango litzateke. Beste hodei oso kurioso bat ikusiko duzu orain.
forward to another flight of the Phoenix. This time, we're getting ready to head north and chase the morning glory. Last year, my mate Phil and I flew up to Burktown in the Gulf of Carpentaria, hoping to catch the morning glory cloud. The morning glory is a unique weather phenomena that only happens predictably in the Gulf of Carpentaria, just at the transition from the dry to the wet season at the end of September. We were very lucky last year. We got 3 consecutive days where we had beautiful morning glory clouds. We got up to over 6,500 feet surfing on what the meteorologists call a gravity wave, a huge shock wave running through the atmosphere. Thanks to the humidity up in the Gulf of Carpentaria, that turns into this beautiful long cloud. They can be over front of the wave. Bueno, hau beste odei mota bat da, ikusten zuen bezala oso itxura kuriosoa dauka. Non gertatzen da odei hau normalean? Australia iparraldean, hemen, Carpentaria deituriko golko horretan. Eta nola sortzen da fenomeno hain kurioso hau, eta gainera ikusten duzue hegazkinekin, turismoa erakarri du egin ere, Australia iparralde zonalde honetan, jende asko joaten delako odei kurioso hau ikustera. Eta avion eta horiek hartuta, gainetik, oso ikusgarria da, ez? Eta surfeatu egiten dute, airean, baina surfa da, odeiaren gainean. Hemen sortzen da eta zergatik, askotan lurra berotu edo osteko abiadura azkarragoa da, itsasoa baino. Eta horregatik gaua etortzen denean, lurrazale gainean daukagun airea oso azkar ostu egiten da. Eta itsasoaren gainean daukaguna aldiz, ez da azkar osten. Horrek temperatura diferentzia handia sortzen du eta horregatik lehen epatu dugu. Temperatura ezberdineko aire masek talka egin dezakete eta dentsitate txikiagona daukanak bestearen gainean igotzen da, ezta? Hemen satelitetik ikusita daukagu odei hori, ikusten duzu bezala gero haizeak bultzatuta alde batetik bestera mugitu daiteke eta esan bezala oso fenomeno kuriosoa da. Hemen daukagu, ez? Azalpena beste modu batean. Bale, eta haren prezipitazioari buruz egingo dugu. Hidrometeora ere bai, zergatik urak parte hartzen duelako. Eta, hemen ikus dezakeguna, elurte izugarri bat da, ez? Ze elur maluta, esakitzuek horrelako elur maluta ina handiak ikusitu zen noiz bait, baina oso kuriosoa da nola odeiaren barruan gertatzen diren prozesuak eta batez ere izotza sortzeko prozesua izugarria da. Baldintza oso zehatzak behar dira horrelako malutak sortzeko. Haizea geldo egoteko, kristalizazioa oso prozesu mantsoa delako, eta batzuetan horrelako egoera bat sor daiteke. Nolabait, ikusteko, nola sortzen diren? Elur malutak hemen daukagu, hemen ez da berrezko entzutea, baina hor ikusten duguna bada, partikula txiki bat, odeiaren barruan dagoen partikula txiki baten gainean, ura kondentsatzen hasi dela, eta temperaturak hain dira hotzak, izotz kristalak sortu egin direla. Eta odeian zehar, izotz kristal horiek mugitzen direnean, ur molekulak gehitzen hasi dira, eta ikusten zuen bezala, kristaltxoak sortu egin dira. Hexagonala, hau oso kuriosa da, ur molekula, bakizue, H2O dela. Hidrogenozko bi atomo horiek eta oxigenoen arteko angelua 120 gradukoa da. Eta 120 gradukoa izan da, modu bakarra izotza solidifikatzeko itxura hexagonal hauek dira. Beraz, horregatik, izotz malutak 6 puntak dauzkate, bai? Eta, kristaltxo hauek, bata besteari lotuta, elur malutak sortzen dira. Zenbat eta geldoagoa eta ezeagoa izan ingurua, maluta mota batzuk edo beste batzuk sor daitezke. Beraz, hau da, modu bat, ur molekulak izozterako orduan. Baina oso korronte handiak baldin badaude, odei baten barruan, beste aukera bat urrengoa da.
Bueno, txingor erraldoiek uste duen bezala, hala ere, horrelakoak asko soikoagoak dira estatu batuetan, badakizue beste maila batean jokatzen dutela, meteorologia munduan ere bai. Euskal Herrian horrelako harriak ere izan ditugu, gainera duela urte bat edo pare bat urte ere, ezain handiak baliteke, baina antzeko tamainakoak izan ditugu. Baina hau sortzeko beharrezkoa dena bada kumulonimoak hodei izugarri horietan, bertan barruan dauden korronte, goranzko eta beranzko korronteak oso indartsuak izatea, ez? Eta, bueno, hemen ikusten dugu adibidez, txingorra izateko probabilitatea urte batean zehar. Eta esan bezala, estatu batuetan adibidez, egoera oso, baldintza oso egokiak ematen dira horrelakoak sortzeko, eta Mediterraneo aldean ere, bai? Pentsa dezagun, azken aldean gainera, Mediterraneoak izaten duen temperaturari esker, zenolako aire korronteak sor daitezkeen, ez? Eta hemen, hemen daukagu kumulonimo bat, ekaitz hodei bat, eta hor barruan ematen diren goranzko eta beranzko aire korronteak hain dira indartsuak, kristaltxo txiki horiek, izotz kristaltxo txiki horiek behera egiten duten enean, berriro aire korronteak gora bidaltzen ditu, gero pisu gehiago hartuta, molekula gehiago elkartu direlako, pisu gehiago hartuta beherantz egiten dute, berriro goranzko aire korronte horrek gora bidaltzen du, eta horrela, txingor hori gero eta tamaina handiagoz bihurtzen da. Eta ikusten zuen bezala, 163 kilometro orduko abiadura izatera irits daitezke txingor horiek. Orain naizen meteoroi buruz hitz egingo dugu. Airea mugitu egiten da. Airearen mugimenduari loturiko fenomenologia da. Nola sortzen da haizea? Lehen esan dugu, aire beroak zerekin osegon lotuta, presio altuagoarekin, eta aire hotzak presio baxuagoarekin. Pentsa dezagun hemen bi aire zutabe dauzkagula, temperatura berdinekoak. Orain, arrazoi batengatik, zutabe hau ostu egiten da eta bestea berotu egiten da. Ikusten duzuen bezala topea hotzean txikitu egin da. Zergatik, esan dugu, molekulak bata bestetik gertuago daude, volumen gutxiago okupatuko dute. Aldiz beroan asko handiagoa da. Beraz, hartu dezagun maila bat, maila hau adibidez, altura bateko maila. Honen gainean dagoen aire kantitatea horkoa da, baina altura berdinean horren gainean dagoen aire kantitatea asko handiagoa da. Horregatik hemen presioa altuagoa da hemen baino. Eta naturan dena orekara mugitzen da. Gauzak berdintzera, ez? Beraz, molekula gehiago dauden tokitatik, edo presio handiagoa dagoen tokitatik, presio baxuagoa dagoen tokitara mugitzen dira molekula horiek. Airea mugitzen da, haizea sortu da. Hau da, nola baitez, haizea sortzeko modu bat. Eta isobaramapetan hori da ikusten duguna. Adibidez, antizikloia baldin badaukagu, presio altuak baldin baditugu, adibidez Europan, eta depresio gune bat Atlantikoan, hor diferentzia bat dago. Eta naturak nola erantzuten dio horri, horko aire molekula horiek, ikusten ez ditugun aire molekula horiek, depresio gune horretara mugitzen. Beraz, pentsa genezake, mugimendua eskuinetik ezkerrera marra berdeak erakusten digula. Baina ez, haizea badakizue, depresio gune inguruan, erloioen horretzen kontrako norazko mugitzen dela, ezta? Eta hor ez dugu hori ikusten, zuzenean doa atik bera. Benetazko haizea gorria da. Hor zer da gertatzen dena, lurra mugitzen ari dela, Coriolis deituriko efektua dago. Horregatik haizea ez da beti isobarei paraleloa. Hau izango litzateke haizea. Bueno, eta haizea loturiko fenomeno esanguratsuenetariko bat, hemen ere estatu batuetan ikusten dutena, batez ere, hauxe da. Geldirik dagoela dirudi, ezta? Bueno, zurrunbilo bat da, eta zurrunbilo horren tamaina izugarria da, egia da, ez direla guztiak horrela, ez? Eta nola sortu da fenomeno hau? Hemen, presio diferentzia hain handiak daude hori sortzeko? Bueno, zurrunbilo hauek beste modu batetara sortzen dira. Pentsa dezagun, hor gainean hasiko gara, lehenengo puntuan, haizeak altura batean abiadura badaukala, gezi handi hau,
eta lurrari itxatzita, gezi txiki honek esaten diguna bada hor haizea ahulagoa dela. Bueno, ba haize abiadura da, eta batzutan norabide ere, diferente daukagunean, hor errotazio bat sortzen da. Pentsatu ez, hartzen badugu boligrafo bat, hemen gainean abiadura handiago baldin bada, errotazio bat sortuko da. Hor dago errotazioaren jatorria. Baina, claro, hor ikusten dugun moduan horizontala da, lurrarekiko paraleloa. Baina, batzuetan, eguzkiak lurra berotzen du eta beraz goranzko korronteak sortzen ditu, lehen esan dugun moduan. Beraz, goranzko korronte horrek errotazio hori vertikal bihurtzen du, pizkanaka, eta azkenean zurrunbilo gertatzen da. Beraz, prozesu honen bitartez, eta hainbat eta hainbat prozesuen bitartez horrelakoak sortzen dira. Beste bideo bat. Hemen, itxasoan gaude, eta pizkanaka ikusiko duzuen nola beste errotazio zentru bat sortzen ari dela. Kasu honetan, itxasoan sortzen diren zurrunbiloak dira, eta ezberdinak dira, ekaitzei loturiko zurrunbiloekin alderatuta. Baina hauek Euskal Herrian askotan ikusten ditugu, eta naiz eta abiadura hain handiak ez izan, arriskutsuak dira batez ere nabigatzaientzako, ezta? Kasu honetan, errotazioa ere modu antzekoan gertatu da, baina goranzko korronte hori sortzeko prozesu ezberdinak eman daitezke. Kasu honetan ez du zertan hodi bat goian egon behar, horrelako bat ikus dezakegu naiz eta ekaitzik ez izan. Beraz, beste fenomeno kurioso bat da, haizeari loturikoa. Orain, litometeoroi buruz hitz egingo dugu. Litometeoroak urez osaturik ez dauden partikula solidoak dira. Eta hemen daukagu beste adibide bat. Ikusten zuen bezala, hodei hori, kotxeak baino azkarrago doa, ez? Are ekaitz bat da, eta are ekaitzak area dagoen tokietan sortzen da, nola ez? Eta oso arriskutsuak dira, bisibilitatea asko murrizten dute eta gainera oso abiadura handian, ez? Oso partikula txiki ez osaturiko hodeiak dira, baina kasu honetan ikusgarriak dira gure begiei. Partikula horiek gure ilea baino diametro antzekoa daukatelako. Beraz, arnazten baduzue problemak sortezakete. Gandua ere antzeko bat da, eta nola sortzen dau? Bideo honetan ikus dezakezue, imaginatu dezakezuen nola sortzen diren are ekaitz horiek. Gomendatzen dizuet, Mike Olbinski ekaitz harrapatzaile honen bideoak ikustea YouTubeen ikusgarria da, eta gainera musika ikusten zuen bezala ere ikusgarria da. Pentsa dezakegu, are ekaitz hauek, ekaitz normal batzuetan lotuta daudela, eta horrela da. Ekaitzetan, prezipitazioa sortzen denean, bai txingorra, bai liteke lurra, baina batez ere euria daukagunean, pisu horrekin batera, erortzen diren heinean, inguruko airea ere bultzatzen dute lurreraino. Eta aire, oso abiadura handiko aire horrek, lurrazaren aurka talka egiterakoan, downburst deituriko haizea boladak sortzen ditu, oso bortitzak, eta gainera, ekaitz bat etorri baino lehen, nabaritzen dugun haize abiadura handitzea hori, nolabait abisu bat da, ez? Ekaitzen dagoeneko prezipitazioa sortu dela. Talka egiten du lurrazaren aurka, haizea, airea mugitzen du ingurura, eta kasu honetan, are basamortu batean baldin bagaude edo, area goruntz eraman dezake.
hau da nolabait azalpena, esan bezala, beranzko korronte horiek area bultzatu eta atmosferan gora eramaten dute are partikula horiek. Baina batzuetan, hain da bortitza haize hori, partikula hauek atmosferako maila ertainetara ere iristen direla. Eta behin atmosferako maila ertainetan egonda, zirkulazio orokorraren menpe geratzen dira. Eta horregatik batzuetan are hori beste leku batzutara iristen da. Eta oso ohikoa da adibidez, Saharatik Kanariar uharteetara gandu moduan iristea. Baina gandu horrek baliteke Atlantiko osoa zeharkatzea eta baita Mexikora iristea. Beraz, oso, behin atmosferako maila altuetan egonda, esan bezala, haize horrek bultza dezake edonora. Penintsulare ere, eta goratuko duzu, duela ustut 3 urte, penintsula ia oso egon zela gandu izugarri batekin, eta hortik dator ekaitz hoietatik. Hemen dauzkagu ez, nolabait zonalde ohikoenak non arekaitzak sortzen diren. Eta orain elektrometeoroak, badakizuen bezala, elektrizitate atmosferikoaren manifestazio ikusgarri edo entzungarriak dira. Eta horren adibide, batez ere, tximistak dira, oso fenomeno ezagunak ere gurean, eta ikusten duzu bezala, meteorologia munduan fisika dago atzean, fenomeno guztien atzean, ez? Eta kasu hau oso argia da. Hemen elektrizitatea, karga elektrikoak sartzen dira, eta azaltzeko nola sortu egiten diren tximistak oso modu azkarrean infografia honen bitartez ikus dezakegu, ez? Ekaitz hodei batean, partikula batzuk txikiak dira, pisu txikia daukate, eta hodeiaren gainera joaten dira, horiek baliteke karga positibo bat izatea, eta gainean geratzen dira. Aldiz, txingorra handiagoak, pisu handiagoa daukatenez, eta beste karga bat izan da, hodeiaren beheko zonaldera mugitzen dira. Karga ezberdintasun horrek ere, lurrazalean beste karga bat sortzen dute, badakizue, karga ezberdinak elkar erakartzen direla. Naturan berriro dena orekatzeko, zerbait egin behar da. Eta kasu honetan, deskarga elektriko horiek, eremu elektriko hori neutralizatu egiten dute tximista moduan. Oso adibide kurioso bat dago, Venezuelan, Katatumboko tximista etengabea. Han esan dute tximista etengabea bat dagoela. Ez da horrela zehazki, baina egia da, bertan ekaitzak eta tximistak etengabeari direla sortzen urteko egun ia gehienetan, eta hemen berriro orografiak indarra handia dauka. Maracaibo laku inguruan horrek ezetasuna sortzen du, inguruan dauden mendiek 3.000-4.000 metroko altura izatera iristen dira, beraz hor, haizeak gora egiteko baldintzak hor daude, eta gainera ezetasuna baldin badago, etengabe ekaitzak eta kasu honetan tximistak sortzea oso ohikoa da. Beraz, ekaitz bat gertutik ikusi nahi izatekotan, hemen aukera handiak daude urteko dozen momentutan joan da ere. Hau da, tximisten dentsitatea urte batean zehar, eta ikusten zuen bezala, ekuatoretik gertu, non temperatura altuagoa den, aireak gora egiteko ahalmen handia dauka, eta beraz, ekaitzak sortzeko ere ahalmen handia. Baina, orain, ekaitzei lotuta eta tximistei lotuta, hau zigur nagoia, ez duzule inoiz ikusi, nik ez dut ikusi, hurrengo bideoanea nabaritzen duzuen beste fenomeno elektriko bat. Hor esaten dizuten, non begiratu. Oso zailak dira, fenomeno hauek sortzeko baldintza oso bereziak eman behar direlako, baina baita oso iraupen txikia daukatelako. Red sprites edo espektro gorriak deituriko fenomenoak dira, eta emat motatakoak daude. Kasu honetan, ekaitzen gainean, ere, lehen aipatu dugu, txingor txikiak gora egiten dutenean, hor karga mota bat uzten dute, eta normalean ez da gehiago gertatzen. Baliteke, karga elektriko diferentzia horrek, hodei barneko tximista batek neutralizatzea, baina beste batzuetan ez da hori gertatzen, eta kasu honetan bagoaz atmosferako geruza altuagoetara. Ionosferara, hor partikula kargatu asko daude, eta batzuetan baldintzak ematen dira horrelako fenomenoak gertatzeko. Kolore urdinak, gorria ikusten duzue, zergatik? Hor ematen diren energia transferentziak desberdinak direlako, eta energia transferentzia motaren arabera, fotoia bada argi partikula bat,
fotoi mota bat edo beste askatzen da. Beraz, horren arabera koloreak sortzen dira. Eta azalpen antzekoa, baina kasu honetan beste modu batekoa, aurorak dira. Eta azken aldian gainera, Euskal Herrian ikusi egin dira, ez dakit ikusi dituzuen. Baina 20 urteko periodoa gutxi gora bera daukan eguzki aktibitate piko batean gaude, eta horregatik latitude txikiagoetan ere ikusten ari dira aurorak. Hemen espaziotik, ikusgarri, ISS-etik, Estación Espacial Internacional, eta nola sortzen dira? Honetarako, eguzkia eta lurraren atmosferan ere sartu behar gara. Eguzkiaren azalean ekaitzak sortzen dira, eta ekaitz horietan karga daukaten partikula asko joaten dira espazioan zehar. Eta espazioko toki batean gu gaude, lurra planeta. Lurra planetaren nukleoan barruan, zulatzen baldin badugu lurra zala, aurkituko ditugu material magnetiko batzuk. Eta horri esker, eremu magnetiko bat sortzen da, hori ikusten zuena urdinez, lurraren inguruan. Eremu magnetiko horri esker, eguzkitik datozen partikula kargatu horiek, ez dira zuzenean lurrazalera iristen, desbideratu egiten ditu. Eta beraz, horrelako gauza bat gerta daiteke, ez? Ikusten zuen bezala, eremu magnetikoak desbideratu egiten ditu, baina eremu magnetiko horren itxuraren ondorioz, poloetara mugitzen dira. Bale, partikula kargatuak iristen dira atmosferara, baina zergatik ikusten dugu aurora bat, zergatik kolore horiek. Behin partikula kargatu horiek atmosferan sartu, molekula batzuekin elkartzen da. Oxigenoa, nitrogenoa. Molekula horiek atomo ezberdinetaz daude osatuta, eta eguzkitik datozen partikula kargatu horiek ahalmena daukate atomo horiek excitatzeko, energia emateko. Eta energia emate horretan, energia irabazita, gero naturak berriro, modu normalera itzultzeko joera daukanez, energia igoera horrek nola neutralizatzen du? Fotoi bat aterata. Partikula argia, ikus dezakegun partikula bat aterata. Eta molekularen arabera kolore batekoa edo bestekoa izango da. Eta horrela aurorak sortu egiten dira. Eta bagoaz amaitzen, fotometeoroak. Argiak atmosferan sartzean, kasu honetan argiari buruz arituko gara, jasan ditzaken aldaketak dira. Zer da argia? Aipatu dugu fotoia, partikula bat, partikula solidoa, baina argia ere uina da. Ez gara hemen sartuko, hemen fizikaren kontu asko daudelako, baina pentsa ezagun argia uin bat dela. Argia ikusten duguna, baina baita ikusten ez duguna. Lehen epatu dugu, infragorria ez dugu ikusten. Argi bisiblea berriz ikusten dugu, kolore ezberdinak. Eta zer ezberdintasun dago kolore baten eta bestearen artean? Kolore urdinek, maiztasun edo pikoen arteko distantzia txikiagoa daukate, ez? Hor, energetikoagoa da, kolore urdina. Kolore gorria, uin luzera handiagoa dago osatuta. Eta oso garrantzitsua da, uin luzeren arabera, hau da, uin motaren arabera, argia solido batean sartzerakoan, modu batean edo bestean erantzungo du. Eta hiru fenomeno ohiko ematen dira argia partikula solido batean edo likido batean sartzen denean. Dispertzioa, hau da, koloreak banandu egiten dira, zergatik, justo kristal horretan sartzen denean, uin luzera bakoitzeko kolore horiek abiadura aldatzen dute. Baina kolorearen arabera abiadura bat edo beste hartzen dute. Eta horren ondorioz, gehiago edo gutxiago inklinatzen dira. Bestea difrakzioa da, beste fenomeno kurioso bat, zulo batetik argia sartzen denean modu ezberdinean ateratzen da. Eta gero errefrakzioa. Ez bakarrik dispertzio hau lotuta dago, ez dira bakarrik koloreak sakabanatzen, baizik eta angeluz aldatzen dira. Hau da, argia horrela sartzen bada, baliteke ateratzea beste angelu batekin. Honek horrelako fenomenoak sortzen ditu. Edo ez.
hortzadarra denok ikusi duguna, baina egia da, horizonte bat daukagunez ez dugula guztia ikusten, baina berez, hortzadarrak 360 gradu dauzka. Beraz, altuera batetara igotzen baldin bagara horrela ikusiko dugu. Hortzadarra sortzeko, ur molekuletan sartu egin da argi hori, eta esan bezala, kolore ezberdinak sakabanatu egiten dira, abiadura ezberdinak hartzen dutelako, uran sartzerakoan. Hau da, nolabait azalpena, eta ikusten nola horizonte bat daukagunean, bakarrik goiko zatea ikusten dugu. Bekoa ikusteko, altura batetara igo beharko ginateke. Hau beste fenomeno bat da, ikusi duzu noizbait. Bueno, eguzkiaren inguruan sortu diren argi kontzentrazio bereziak dira, ez? Haloak, parelioak. Eta ikusten zuen bezala, jendea eskiatzen dago. Kasu honetan, airea ez da urtanta batean sartu. Kasu honetan, izotz partikula batean sartu da. Eta hemen, gauzak aldatu egiten dira. Gogoratu lehen esan dugula, ura kristalizatzen denean modu hexagonalean egiten duela. Bueno, hauek dira atmosferan aurkitzen egun ur izotz partikulak. Denak hexagonalak dira, baina batzuk kolumna moduan daude, beste batzuk planoagoak dira, eta kristaltxo horietan, segun ze modutan argia sartu egiten den, segun ze aldetatik sartzen den, modu batean edo bestean aterako da. Eta horregatik ikustitzakegu horrelako fenomenoak. Hain dira, hainbeste aukera daude argia alde batetik edo bestetik sartzeko, fenomenoak argiari lotuta pilo bat izan daitezkela. Eta hemen dauzkagu adibide batzuk. Adibidez, zirkulo parelikoa sortzeko kristal mota horiek behar ditugu. Parelio, ingelesez sundox sortzeko, plano moduko kristalak izan behar dira. Kolumna modukoak, halo bat, baina 22 gradukoa, arko zirkunzenitala deiturikoa ere bai, beste moduko kristalak, beheko arko tangentziala beste izotz partikulak, bueno, era modu askotako kristalak edukita fenomeno bat edo beste ikus dezakegu. Eta hau beste fenomeno bat, argi pilarrak, ezakit horrela esango den euskeraz. Kasu honetan, berriro izotz partikula dauzkagu, batez ere herrialde, hotza handia egiten duten herrialdeetan sortzen da fenomeno hau. Eta kasu honetan beharrezkoa dena bada izotz partikula horiek modu paraleloan egotea lurrazalarekiko. Eta argi izpiak kristal hauen beheko aldearekin islatu egin eta gure begitara iristen da. Horregatik zutabe horiek ikusten ditugu. Eta behin hona iritsita, meteoro guztiak aztertu ditugu gutxo gora bera, eta denboraz gaizkiagoa zenez, galduko dugu iragarpen meteorologikoaren zatia. Baina, hemen dauko zuela burpentxo bat, baina amaitu nahi dut, momentu bat. Bakarrik esateko. Mota ezberdineko fenomenoak ikusi ditugula. Fotometeoroak, hidrometeoroak, litometeoroak, haizemeteoroak, elektrometeoroak, eta gaur gonbidapena egin nahi dizuet, hemendik ateratzerakoan zerura begiratzeko, eta inguruan dauzkagun fenomeno horietaz disfrutatzeko. Ez bakarrik ikusita, baizik eta espero dut gaurtik aurrera, horien atzean dagoena ulertuta. Nik uste dut ulertuta, asko zaiago disfrutatu dezakegula inguruan dauzkagun fenomeno horietaz. Beraz, eskerrik asko etortzagatik, eta espero dut zuen gustukoa izatea hitzaldia. Eskerrik asko. Orain bat. Eta orain, galdera zaienak. Hori da, borkatzen da bezala, eskerrik asko, eta galderarik, hau da momentua.
Edozerren inguruan. Gauza asko geratu zaizkit komentatu gabe, klima aldaketa edo fenomeno asko, beraz, zehozer jakin nahi baduzu edo, jakiten badut. Edo bestela faltzera. Bildurri gabe. 10 eguraldia, Dena saldu dut, ala? Hor. Nun? Txai? Bueno, Dabizi, eskerrik asko naiz, zuri itzaldiagatik, oso interesgarria izan da. Nik galdera bat egin nizuke. Zurrun bilotan, ez da, itzein da arazo edo, haundiena, iragarpenak, garaiziteko. Esan eget, claro, ez dakit da denboran arazoa, konputaziotzeko eta hola, edo aldagai asko ez diela ezagutzen. Zein da arazo ondiena, zeatik, claro, ondorioak oso larriak izaten dira, esate batea estatu batuetan. Hau, eskerrik asko galderagatik oso interesgarria da. Ez bakarrik zurrunbiloak, ekaitzekin berdina gertatzen da. Ez da berdina fronte baten iragarpena egin, badakigu fronteak ze abiadura daraman Atlantikotik eta gutxi gorabehera ze ordutan iritsiko den. Hori nahiko erraza da eta horretik fidagarritasuna nahiko altua da. Baina eskala hain txikiko fenomenoak aurre ikusteko hainbat problema dauzkagu. Azkenean zati hau azalduko dut. A ber. Bueno, iragarpen meteorologiko bat nola egiten da. Jakiteko atmosfera nola egongo den etorkizunean, jakin behar dugu nola dagoen orain, bestela ezinezko izango litzateke. Nola dakigu orain nola dagoen atmosfera? Lurra inguruan dauzkagun neurketa instrumentu ezberdinekin. Hegazkinak, sateliteak, itsasontziak, boiak, estazio meteorologikoak. Hor neurtzen dugu atmosfera nola dagoen orain. Leku batean, leku zehatz batean, eta, satelitei eskera iragarpenak asko betu dira, ez? Instrumento guzti hauek datuak hartzen dituzte. Zer da gertatzen dena? Horrek ematen digula informazioa atmosfera orain nola dagoen. Informazio horrekin ordenagailuek, ekuazio hauek ebazten dituzte eta horrela iragarpen meteorologiko bat daukagu. Hauek dira adibidez ordenagailuak, erraldoiak. Hemen ez nahi sartuko, baina... Bai, sartuko naiz. Bale. Zer da atmosferan gertatzen dena? Atmosfera sistema kaotiko bat dela. Eta ekuazio horiek, hau da, badakigu atmosferan gertatzen diren fenomenoen atzean dagoen fizika ezagutzen dugu. Badakigu nolakoa den eta ekuazio horiek esker deskribatu dezakegu. Baina ekuazio horiek ebazteko hasierako egoera batzuk behar ditugu. Lehen esan dudana. Instrumentuek jasotzen dituzten datuak. Instrumentu horiek aldiz ez dira perfektoak. Gu etxean termometro bat baldin badaukagu, 15,3 gradu eman aldigu. Baina, baliteke instrumentu hori ez egotea guztiz ongi eta 0,1 gora edo bera izatea. Atmosferan gertatzen da, hasierako baldintza horiek pixka bat aldatzen baldin baditugu, ekuazioak ebatzi alditugu eta egun bat, 2 egunetara, baliteke aldaketa handirik ez ikustea. Baina, denboran aurrera egiten badugu, aldaketak oso handiak dira. Horregatik adibidez, zenbat eta denbora handiagoko iragarpenek fidagarritasun txikiago daukate. Horren adibide bat, atmosferaren konparazio bat, badera pendulo bikoitz hau. Hasiera batean ikusiko duzue, orain animazio hasten denean, 2 bolatxoak, gorria eta urdina, leku berdinean hasi direla. Leku berdinean ez. Aldaketa txiki bat egon da. Eta hasiera batean mugimendua gero, nahiko antzekoa izan da. Baina denborak aurrera egin, eta ja mugimendua askoz desberdinagoa da. Berdina gertatzen da atmosferan. Eta horregatik, iragarpenetan hor ikusten dugu, ehunekoak. Ehunekoak dira, etorkizunean, nik uste dut ere, iragarpenetan gehiago erabili behar ditugun gauzak, ez? Beste gauza bat, probabilitatea ez da kantitatea. Askotan ikusten dugu, eguneko uri probabilitate dago. Ze nolako euritea izango dugun, ez?
Horrek esaten digu, eredu meteorologikoek oso ziur daudela euria egingo duela. Kantitatea beste gauza bat da. Baliteke 105 batekin ekaitz bat izatea eta euri gehiago pilatzea. Baina hori beste kontu bat da. Bueno, meteorologoek zer egiten dute, instrumentu horiek dauzkaten akats horiek konpontzeko edo behintzat eragin handirik ez izateko iragarpen meteorologikoetan. Bueno, termometro batek neurtu baldin badu 15 gradu, ekuazio guztiak ebatziko dira, jakinda 15 gradu daudela leku batean. Baina berriro ebatziko dira pixka bat aldatuz, 14,8. 14,9rekin berriro ere ebatziko dira, horrela. Bueno, horrela, hainbat iragarpen daude. Eta izango dugun emaitza, asko antzekoak izango dira, beste batzuk desberdinak, eta horrekin, adibidez, 5-etik 3 mapek ematen badigute euria egingo duela, hor daukagu eunekoa, ez? Euneko, 70 adibidez. Bueno, kasu honetan, batek 5-etik, hori ematen du euria, euneko 20 probabilitatea. Eta horrela, nolabait, analizatu egiten da. Zer da gertatzen dena? Hau da, iragarpenen fidagarritasunaren oinarria. Baina, sartzen baldin bagara eskala oso txikiko fenomenoetan, hor ez daukagu bakarrik atmosfera hasiera batean nola dagoenen informazioa guztiz ona dena, baizik eta hain eskala txikiko fenomenoetan, zurrunbiloak edo ekaitzak, faktore asko sartzen direla. Orografia. Eredu meteorologikoek ezin dute lurrazala zehaztasun guztiarekin hartuta simulazioak egin. Nolabait, simplifikazio bat egiten da. Hartzen dute batzuk 10 kilometro karratuko lauki bat, eta horre bazten dituzte ekuazioak. Beraz, hor, beste akatz bat dator. Mendi bat baldin badaukagu, edo oso orografia aldakorra baldin badaukagu, simulazioa ere ez da guztiz ona izango. Hor beste akatzaren jatorri bat dago. Eta bestetik, ekaitza handietan edo zurrunbiloetan dagoen, atzean dagoen fizika, oraindik zaila da batez ere hor dauden prozesuak oso konplexuak direlako. Ekaitza handietan ematen diren kondentsazio prozesuak energia asko askatzen dute, eta kasu horietan ere asko zailagoa da eredu meteorologiko bat simulatzeko. Horregatik, jakitea ekaitz bat non eta noiz izango dugun, gaur egun ezinezkoa da. Jakinezkegu gutxi gora bera, ze zonaldetan izan dezakegun, baina ezin izango dizute esan, bihar arratsaldeko 7 eta 10 minutuan Tolosan ekaitz bat egongo dela. Ez. Hori bai, esan halko dizute, bihar, eta de hecho hau egia da, 12 aldera, fronte bat iritsiko dela, eta hori egingo duela Tolosan. Ez dakit erantzun duen. Arnaitz. Non? Hemen. Bale. Arabaldean, hor jarri zuten kapilduko radarra, eta okerrezpanago beluntza izeneko horri batian, tximista kopuruan neurtzeko zerbait, ez dakit jartzeko asmoa zuten edo jarri zuten. Euskal Herrian egiten da alako ikerketarik edo meteorologia aztertzeko? Bai. Ez dakit Euskal Meteko tximista neurgailuan non dagoen, AEMetek ere ustut baten bat izango duela, ez dakit ere zenbat urte daramatzate datuak hartzen, baina behin datuak izan da, epe bat izan da, mapak egin daitezke, jakiteko non dagoen, lehen ikusi dugun mapanetako bat, ez? Dentsitatea handiagoa, tximista dentsitatea handiagoa. Horrekin pizka bat mapak egiten dira, eta ezagutzen dugu gutxi gora bera, non izan ditugun tximista gehien edo ekaitz gehien. Eta horietako mapa bat aztertzen baduzu, ikusiko duzuen nola, Pirinioan batez ere kontzentratuta daudela ekaitz kopuruak edo dentsitatea handiagoa. Eta gero, hemen inguruan. Zergatik, lehen esan dugu, hodei horiek sortzeko modu bat, aireak gora egitea dela, ez? Eta horretarako mendiak izatea, ez? Daukera bat. Horregatik, hainbat urtetako balioak aztertuta ikusten dugu ze zonaldetan, ez? Eta berdina prezipitazioarekin. Hor, estazio meteorologikoak hartuta ere bai, badakigu Kantauri isurialdean asko zeuri gehiago egiten duela, Mediterraneo isurialdean baino. Bai, kaixo. Kaixo. Eskerrik asko Arnaiz. Bai. Akaso galdera zaila ingo dut, baina azaldu diguzu ezaguna dela zientzia munduan eta hodeiak nola sortzen diran,
Eta entzuten da, herrialde batzutan igual probatzen nahi diala, hodei artifizialak sortzearen eta lehortearen aurka egiteko. Hor ze aukera, ze arrisku, zertan dabiltza, zer daiteke. Ia, nire itzalde gehienetan, galdera hau agertu da. Zaila bai, baina ez da... Ja, pentsatzeko aukera izan dut. Bai, probak egin dira, hainbat herrialdetan, Espainian ere, hainbat proba egin dira. Bat, hodeiak sortzeko, beste bat, hodei horietan sor daitezken partikula handiagoak, euria edo txingorra txikitzeko eta beraz uztak babesteko. Probak egin dira eta oso garestiak dira. Eta gainera ez dira oso onak izan. Emaitzak ez dira oso positiboak izan. Nola egiten dau? Lehen ikusi dugu elur maluta bat sortzen den momentuan, azteko prozesuan behar dela partikula bat, hodei barruan dagoen partikula bat. Ura ez da egoera gaseosotik likidora pasatzen horrela, magia bitartez. Partikula solido bat behar du, adibidez, are partikula bat edo kutsadura partikula bat. Eta horren inguruan ja ura likidotzen da. Beraz, hodei batean horrelako partikula asko sartzen baditugu, ez da txingor bakar bat sortuko, txingor txiki asko sortuko dira. Hori da modu bat adibidez, txingorra oso handia ez izateko. Eta horrela saiatu egin da, zonalde batean txingorrak kalte handirik ez ustean. Nola, joduro, ez dakit euskaz nola izan, joduro de plata, partikula higrometriko oso eraginkor bat da, eta horren gainean tantak eta baita izotza sor daiteke errestasuna handiez. Hori sortu egin da, hori saiatu egin da. Problema bat, garestia da. Beste problema bat, emaitza ez dira oso positiboak. Beste bat, ez da, naturaldatu nahi dugu eta hori ere hor barruan sar genezake. Baina gero ere honi lotuta beste teoria batzuk agertu dira. Adibidez, hegazkinek ikusten dituzten aztarnak, ez? Eta denetariko teoriak daude. Hor ikusten duguna, ur molekulak dira edo kristalezko partikulak. Zer gertatzen dena, batzutan ez ditugula ikusten eta beste batzutan bai, zer ari dira egiten hegazkin horiek. Atmosferen egoera aldatu egiten da, egun batetik bestera. Batzutan hotz handiago daukagu, beste batzuetan ezetasun txikiagoa. Eta esan dugu, kondentsazio hori gertatzeko, saturazio hori gertatzeko, beraz guk ikusi ahal izateko uraren prozesu aldaketa hori, baldintza batzuk eman behar dira. Eta batzuetan, airea ez baldin badago nahiko ez da aztarna hori sortuko, edo hain hotz ez da hori sortuko. Horregatik batzuetan bai ikusten ditugu eta beste batzuetan ez. Baina gaur egun, sare sozialetan badakizun horretariko mezuak daudela, eta mezu asko jasotzen ditut nik ere bai, esaten, gezurrak esaten ditugula, ez. Baina hori da, atzean dagoen zientzia pixka bat. Ez dakit erantzun dizuan, gutxi gora bera. Beste galdera bat gutxitan ematen dena, baina fenomeno bat, baina oso ikusgarria dena. Da antzigarra, erderaz zentellada. Zentellada, Hori nola ematen da eta zergatik. Super kuriosoa da fenomeno hori. Hori sortzeko ezinbestekoa da belainoa izatea. Belainoa hodei bat da. Eta hodei bat esan dugu lehen sortuta dagoela ur molekula oso txikiez. Baina nahikoa gu ikusi ahal izateko. Eman daiteke egoera bat dela 0 gradutik berako temperatura bat izatea eta ura egoera likidoan egotea. Hori eman daiteke, esango zu zergatik, horrelakoa da fizika, oso interesagarria. Eta ur molekula hori, naiz eta 0 gradutik bera egon, izozteko zerbait behar du, batzuetan. Eta zerbait hori bada, zeozer solidoarekin talka egitea. Talka horretan, presio aldaketa bat eman daitekelako eta. Orduan, nola sortzen da antzigarra hori? Adibidez, haizeak ur molekula horiek bultzatzen baditu eta objektuaren kontra egiten badu, justo solidifikatu egiten da eta hor sortzen den izotz geruza hori antzigarra esaten diogu. Eta askotan, nahaztu egiten da, ez? Rocío Zenzellada. Ihintza, bai. Ihintza ur tantak dira, kasu honetan ez dira izozten, izotz daitezke, izoztu aldira, baina behin adibidez solido baten gainean egon eta temperatura, inguruko temperatura 0 gradutik bera egin, orduan bai izoztu daiteke, baina ez da antzigarraren prozesu berdina.
Beraz, bai, mendietan ziurrenik ikusiko zuz, azkenean hodei asko, daude 1000-2000 metro inguruan, eta beraz mendi batetara igotzen baldin bagara, eta lainotua baldin badago, haize pixka bat baldin badago, askotan ikusiko duzu, bai, lainotuta dagoela, baina gainera, justo mendi puntan, solido batean, antzigar hori sortzea. Eta batzuetan ere, hori gertatzen da, hirietan, dauzkagun zuaitzetan, eta ikusi dekegu bakarrik izotza, hor zuaitzetan eta gainontzekoa, izotz gabe, ez? Kaixo Kaixo. Gabon, eta eskerrik asko etortzeagaitik. Klima aldaketa dela eta globoaren beroketa noski meteorologian aldaketak ikusten ariko zarete, ez da? Bai. Ez da erreza, behin fenomeno bat gertatuta, esate baterako eurite bat daukagunean, ez da erreza ikustea horren atzean klima aldaketa dagoen edo ez. Zergatik? Euskal Herrian ohikoak direlako euriteak, ohikoak direlako uholde txikiak, ohikoak direlako elurteak edo lehorteak ere. Orduan, horrelako fenomenoak gertatzen denean, denok pentsatzen dugu, hau klima aldaketaren ondorio da. Hori ez da horrela, edo behintzat hori esateko denbora bat behar dugu. Eta horretarako ikerketak egin behar dira, ez? Baina gauza bat nik uste dut dagoela argi eta guztiok dakigula. Temperatura igo da azken hamarkadetan. Ez da, esango nuke, beharrezkoa datuak aztertzea, sentsazio bat da. Nik goratzen ez duela 20 urte, udan, 20 gradutik bera ez geistea oso zaila. Zenbat gau tropikal geneuzkan lehen. Ni terraza batean egon nintekeen oso gustora, baina udan pare bat egun. Azken aldian, zenbat gau lehioa ireki etxan pixkat freskatzeko eta ezinezkoa da. Hori aldatu egin da, eta hori sentsazio bat da. Eta nik uste dut hemengo gehiengoak izango duela, ez? Beraz, temperaturan argi daukagu. Igoera bat eman da, eta gainera ez du bakarrik temperatura maksimoetan eragiten. 40 gradu izatea udan, orain errazagoa da. Baina eske temperatura hotzenetan ere nabaritzen ari dugu. Kantauri itsasoa pilo bat berotzen da, erreztasun askoz handiagoarekin, udan, horrek ere temperatura minimoetan eragina dauka, baita evaporazioan ere, zenbat eta itsaso beroago izan, gehiago lurruntzen da ura, beraz atmosfera ur molekula horietaz kargatzen egara, beraz sortzen diren ekaitzak ahalmen handiago daukate euriteak usteko, eta ez hori bakarrik. Temperatura zenbat eta altuagoa izan, lehorteak ere izateko probabilitateak handiagoak dira. Beraz, temperaturarekin ez daukagu zalantzarik. Zalantza handiago dauzkagu klima aldaketak prezipitazioetan izaten duen eragina. Hor bai, ez dagoela hain argi, eta ez dakigu non eragiten nahi duen gehien, non gutxien, eta etorkizunean zer gertatuko den, hor zailtasun handiagoa daude. Iragarpen meteorologikoan bezala, kondentsazioa, saturazio prozesu horiek daudenean, zailagoa da aurreikustea. Horregatik ez duzu ikusiko iragarpen hain garbi bat etorkizunerako. Baina temperaturekin bai. Temperaturekin badakigu gora egiten jarretuko dutela, baldin eta ez dugun zerbait egiten. Hurrengo urteetan gora egiten jarretuko du eta berandu goaz, klima aldaketan sartuta gaude. Beraz, horren aurrean egin behar dugu, alde batetik. Atmosferara beroketa gaz efektuko beroketa efektuko gazak gutxiago bidaltzea, naiz eta hori egin, temperatura igotzen jarraituko du, berandu goazelako, esan bezala, baina behintzat igoera hori abiadura txikiagoan izatea, zertarako gu prestatu izateko, gure hiriak aldatzeko egoera horren aurrean. Gero eta maiztasun handiagoarekin gertatuko direlako ekaitz handiagoak, eta beraz uholde arriskoa handituko da. Lehen 50 urtetik behin gertatzen baldin bazen eurite izugarria, orain baliteke urte gutxiagotan sortzea. Beraz, hori da daukagun egoera, eta hori da ikusiko dugun, horren urtean ziurrenik, egoera komplikatu xamarrak. Atxaldeon.
Eta eskerrik asko Asko, mi esker. azalpenengatik oso aberasgarrik dira. Temporan zea zientifikoa, azalpen zientifikoerik badago? Ez dago. Eta benetan dago registro bat ematen dutena gero gertatzen dela edo? Ez, egia esango dizut, ez ditut asko, ez dakit asko hien inguruan, baina ez dago oinarri zientifiko bat. Hala ere, kuriosoa da, ez? Tradizio bat da. Asko dauzkagu, ez? Bizitan eta temporak beste bat da. Baina, esan beharra dago, nekazal munduan lan egiten duten pertsonek asko dakitela eguraldiari buruz. Eta baliteke gure aplikazioak gauza bat esatea, eta lurran lan egiten duten horiek gehiago jakitea. Beraz, hor bai dagoela zientzia pixka bat. Zer da, behaketa. Eta urteak dramatzetenak zeruari begira, asko dakite, eta horiei kasu egin behar zaie. Temporaren kasuan, bakoitzak egin dezala nahi duena. Ni ez ditut kontsultatzen, baina tradizio bada, eta oso kurioso ere, bai. Kaixo. Kaixo. ETB-ko eguraldiaz aparte eta Euskal Mendez aparte, iragarpen meteorologikok ze web horri ikusi dezakegu edo agentziak gomendatzen dituzu? Hau ere osoikoa da galdera hau, eta zango nizkizu, web orrialde pilo bat daude. Nik uste dut, garrantzitsuna dela orrialde horiek ematen diguten informazioa ulertzea. Lehen aipatu dut adibide bat hau, ehunekoa. Jende askok uste du, euneko 10 esaten duela, oso euri gutxi egingo duela, baina ez da hori. Euneko 10 horrek esaten digu, oso probabilitate txikia dagoela adibidez, zaparda bat izateko, baina ematen baldin bada, euri pilo bat pila daiteke, ez? Beraz, ulertu behar da, web orrialdek ematen duten informazioa, oso web onak daude. Baina ere horren atzean zer dagoen ere ulertu behar da. Horren atzean dago eredu meteorologiko bat, modu automatiko batean, zure herritik gertu dagoen pixel bat hartzen du eta eredu meteorologikoak ikusten duena, esaten dizu. Baina eredu meteorologikoek ez dauka, telebistan agertzen garen daukagun, nire kasuan ezain beste esperientzia, baina ez duz zona geografikoa ezagutzen, berak datu bat ematen dizu, bai? Esan bezala, ereduak ematen dizuna. Baina egia da, askotan kontsultatzen badituzu web orrialdeak, aurkituko duzu ziurrenik zure gustokoa den bat. Begiratu, zeinek asmatzen duen gehiago. Eta gero badaude ere bai, eredu meteorologikoa kontsultatzeko web orrialde asko. Edozein, esango nizuke. Oso gero eta onagoak daude. Baina hori, beti jakinda dauzkaten mugak. Bueno, beste bat, edo amaitutzat emango dugu saioa. Azkena. Ui. Luzapenean izan da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Lehen hitz egin duzu area nola juten dan Saharatik, itxasotik. Ez dakiz ze izen eman diozun horri, baino galdetu nahi nizun hori eta kalima gauza bera dira. Bai, gandua. Euskaraz gandua da. Nik ez nuen ezagutzen, telebistara itxin dizenean ikasi nuen, gandua. Kalima, gandua. Eta hori ere, begiratu beharko nuke, baina nik sentsazioa daukat ere bai, gero eta ohikoagoa dela gandua ikustea. Ezakit, hori horrela den. Baina bai, gandua da, eta partikula txikiez osatuta dago, eta atmosferak bultzatzen ditu kilometroak eta kilometroak. Ez dauka alde negatiboa bakarrik, alde positiboak ere badauzka, partikula horiek elementu batzuez dago osatuta, area, osatuta dago hainbat molekulaz, eta lurrera hortzen direnean ere onak izan ohi dira, ustetarako. Baina egia da atmosferan daudenean guk arnastu alditugula, eta horrek ere galerak ekar ditzake. Bueno, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko.